Bueno, ba, atzo izan zen ikasturte hasiera berriro ere organoko bileran eta bueno, ba, guk helburu batzuekin gindoa zen aurrekontu inguruan, ba, informazio bila eta bueno, ba, ez genuen horrelakorik jaso, ez? Jaso duguna da beste proposamen bat, nolabait, ba, entretenitu dagoen gaitezen eta zarata gutxi egin dezagun eta bueno, ba, azkenean ikusten duguna da, ba, berriro ere organo horren erabilera ez dela behar lukeena, ez duela balio behar lukenerako. Bestalde ikusten dugu ere gobernua inmobilismoan ezarrita dagoela eta ez du inolako intentziorik irtenbidea emateko gatazka honi eta bueno, ba, gaur adibidez elkarretaratzea egin dugula, ba, ikusten ari gara nola saiatzen ari diren gure ahotsa isilarazten, bai isunen bidez, bai soinua egiteko debekuen bidez, ez? Larria iruditzen zaigu, adierazpen askatasuna urratzen ari zaigu berriro ere, eta bueno, ba, ikusten dugu zer nolako estrategia politikoa jarraitzen ari den gobernua momentu honetan, ez? Irtenbide bat eman beharrean, ez? Guk proposatu dugu lege integral bat 03-ko eta bueno, ba, horretaz ez dute hitz egin nahi, ez dutelako inolako interesik, ez? Orduan, bueno, zai egongo gara, adi egongo gara eta guk ez dugu etxiko gure borroka honetan.